begira, egon nintzen Bermeon, osea, herri gazteri utzi eta gero, eta egon nintzen Bermeo konserberetan. Eta hor egiten zuten kontratuak de temporada. Entonces, antxoa, arrainadeko antxoa eta bonito. Eta entonces, antxoan hor kontratu bat eukiren du. Baina antxoaren temporada bukatzen zanean, kontrata bukatzen zan. Baina gu lanean jarraitzen den duen. Porque antxoa bere prozesua du fabrika barruan. Bonitoa, geuza bera, bonitoa, temporada bukatzen zanean, bajan ematen ziguten. Naiz eta lanean jarraitu. Eta nijo nintzen Bilbora, el Instituto Nacional de Previsión, galdetzen, nigaitik, oye, una amiga mía que se ha puesto mala, no sé si está asegurada o no, me podría decir. Baja voluntaria. Eta, claro, ni lantokiko emakumeekin, bueno, es que hori zan, 19. gizaldia, Bermeokoa, 19. Osea, abogatuari, Periko Ibarra, komentatu, esaten zidan, mira, Bego, es que tú tienes mucha imaginación, eso no puede ser. Gizaldia, 19. gizaldia. Entonces, claro, nik esaten... Gainera emakumea zineten. Emakumeak, eta gero, bertokoak, Bermeoko emakumeak nagusienak, eta gazteak Extremaduratik etorritakoak. Oso ezbardinak ziren. Niri extremeñak esaten zidaten que no parecía vasca. Claro, Bermeotarra, lonja txiki batetik hasi eta enpresarekin hasi ziren. Enpresa berea, Ugasaba zan, esan Ugasaba. Esan esplotatzaile bizikito guaz. Eta, klaro, esaten nio, eske gero, jubilatzen zaretenean, eske hemen utzun handia daude. Eta holan egon ginen 2000 emakume, Bermeon. Enpresa guztiak hartuta, 2000 emakume. Eta Pedro Ibarra esan zidan, no os vamos a cobrar nada, Bego, pero vamos a llevar esto. Eta ni jentearekin hitz egin nuen, baina jentea esan zuen ezetza. Eta ulertzekoa. Ez egoen kompetentziarik enpresa mailan, bakarrik konserberak. Eta gizonak itsasoan, emakumeak lantokietan. Gero izugarrizko soziedad de consumo a tope, Bermeotarra, dinero que ganaban, dinero que le daban fuego. Osea, itzela, Eta umeak ere, gu genukan lagun batzu Gerniken irakasleak, antxoa garaian, ume asko ataratzen ziren eskolatik, ze antxoari kendu behar zaio belarria, eta atzamarrak txikienak dira ez da estropeatzen arraina. Hori umeak aproposak dira. Entonces, lonjetan umeak, emakumeak barruan, eta gizonak itsasoan. Eta gu greba edo zerbait egiten badugu ze pasatuko da. Eta gero Ugasaba. Ze, Ugasabaren ama etortzen zan goizean, Angelus. Agur María, gracias, vete, acoge esa anchoa que vale una peseta. Bedinkatu azua, hasi. Arratsaldean, Rosarioa. Ama. Eta ama bera, Ugasaren ama, ere, egiten zuen, antxoa garbitu, gurekin, ama, ja, Andra nagusia. Eta, klaro, ni benetan, ametsetan egiten nuen, Tenia pesadillas, izugarrizko mendiak, antxoarenak eta gaba guztia buruak entzen. Eta ikusten nuena, ez nuen sinesten ia. Porque zan, 19. mendea. Gero, apaiz franziskanoak, noizean behin etortzen ziren fabrikara ikusten langileak nola.
Era una rabia. Nola egiten genuen lana, bonitoakin, eta ora. Eta niri gertatu zitzaidan, klaro, ni ez naukan. Olako neskato bat, bego bat, zegoen, olakoa, esaten zidan, tu eres una espía de Euskadi. Niri, esan zidan. Ez que zan, olakoa, eta zeukan indarra, eta ni, bonito bat, lurretik hartu, mai batera eramateko, nintzen kapaz izan, ez naukan indarrik, eta bera baino el doble nintzen, alturaz. Osea, gauza askotaz, jentea konturatzen da. Ia gero hartu nuen indarra, eta habilidadea, eta dena, ezta? Eta ikasi nuen pila bat, eta ni seko nuenan franciscanas, monjas clarisas, eta astean behin joten nintzen berarekin bezkaltzen. Janari gozoa jartzen zidan, eta hola, eta kontatzen nuen. Eta, bueno, los frailes, estos habien a mirarnos, esaten nion, eizekoari. Eta gero zer gertatzen zen, ezta? Eta gero kontatu zidan, izekoa, emakume adinekoak, ja, jubilatzen joan zirenean, klaro, hor rutzune handiak zeudela eta konturatzen zirela, eta egoera, larriak. Larriak, bai. Hori zen Bermeo. Eta Estremeñak zer izan zizitzen, tu no pareces vasca? Porque besteak, euskaldunak, ziren enpresaren alde. Eta eurek ez zuten afektiboki, ez zuten loturarik enpresarekin. Eurek etorri ziren, Extremaduretik, Jon Maia esaten du bere liburuan. Nere aita ez du esaten emigranteak, desterraus por el hambre. Eta egia da hori. Entonces, etorri ziren, eta ni harreman oso ona neukan eurekin. Eta, klaro, enpresari buruz, ni ez naukan loturarik. Osea, hilean irabazten genuen lo que costaba una misa de difuntos. Ez que gauza, horre grabatuta gelditu. Eta, klaro, ni nengoen hor, ja, frente obreron edo, eta nire ardura beni hori kontatzen, ez costaba creer, egia da, ez que...